Gabon, Miluzeok! Eta ongi etorri! Iazki, saio honetan parte hartzeko soilik behar dira bi gauza. Batetik, gogoa. Bai. Eta bestetik, ez gogoa bakarrik gara da? Ez da besterik behar? Gero egia, etortzen direnek gogoaz gain bestelako talentu batzuk ere izate dituztela. Esaterako, Magik eta Ainoak ongi etorri bikote, Gabon. Zuek Miluzera etortzeko gogoa izan zen utelako. Baina gogoaz gain, Magi, zein da zuen talentu nagusiena? Zure ustez? Konplizidadea. Konplizidadea. Ezinbestekoa Miluzen, eta konplizidade horri esker, besteak beste. Ja, 3. saioa duzu gurean, 472 euro pilatuta. Ainoa, amets asko, plan asko, horietakoren bat, aurrera zerik bai? Bidaiatxon bat, hasi gaiak. Bidaiatxoren bat, hasi zarete. Ez que afarirako ja emateigu, orduan. Hortik aurrea. Norantzkoa definitzeke oraindik, ez da? Definitzeke. Programaz programa jungo da pixkanaka. Gozen bat, zorte hon gaurkoan ere. Oso Portugaleteko gure nebarrebak, bigarren taldea, ze moduz, bingen Maialen. Bigarren eguna, batera, eta oso pozik gu. Zuek ikustigaz barriro, bingen ze moduz. Oso ondo, arrabiak baino betuan horekin. Hori da, hori da. Konplizitatea entzun dut, Dino Maialenek. Claro, beste taldien bai, claro. Ondo hartutako bikotak deitugulako gaur, ez da derra guretzat, zuekin egoti, eskerrik asko, etortziarre. Eta konplizitatea, senitartekotasuna aipatu, eta antxe agertu dira, Mikel eta Martin ere, errenderiatik aita semeak ongi etorri bikote. Mi eskerrik asko. Martin, 18 urte bete berriak, ez da? Bai. Eta horixe izan da, oparia zure buruari egindakoa. Bai, Miluzen, hemen nago. 18 urte bete eta esan dugu guazen Miluzera. Zakua opari hobeago izango da, baina... Bueno, ikusiko dugu, ondo, asmo ondia galakoak barri dugu. Aitak nolatan erantzun dio ba, proposamenari, zuere animatu zara? Bai, ni gogoen azkan da horrekin nahikoa. Ni besteik ez dute garri, nik komodinak garri deten. Bueno, aita semeak gogoa eta komodina indarrak batuta, Mikel bezalde autobus gidari ere bazaitu. Bai, ni barrenatuta dakat garraio publikoarena eta horrela etorri geha. Fenomen. Begira, ala etorri zarete saiora ere. Baina zu, txoferzan ez aritu. Txoferzan aritu zindezke gaur saioan zehar nahi baduzu. Semea gidatu eta... Bai, ikusiko, eta alderantziz. Gidatu bitan. Animo bikote, zarte hon. Ongi etorri bikote. Ze lujo, non dau hau, beste inon bez, Miluzea zera doa. Eta, bueno, lehiaketa bat izan leike tontor bat igotzien moduko, Tontor bat. Bueno, bere lana dauka, mai honek guztiak bebai, ez da? Eta, bueno, venga, tontorretara, Himalaiara bialduko zaituztegu. Hora. Nordue, Maira, pareak osatzeko. Badu Maia Ainoa geratuko da, bueno, Himalaiako mendiak. Alde batetik, dauden herrialdeekin lotu beharko ditugu. Animo, sorte hon, guazen denbora. Xixapagma. Nepal. Annapurna. Nepal. Bai. Nanga Parbat. India. Ez? Xixapagma. Ainoa? Bota? Tibet. Hori bai. Kanchenjunga. India. Osondo? Ondo. Nanga Parbat. Pakistan. Bale! Goi mendi, goi gailur hauek konkistatzeko erritmo ere motela behar izaten delako askotan, eta zuek ere tirrikitarraka alaxi aritu zarete. Oxigeno barik. Hori da, Xixapagma, Tibeten, primeran kokatu dugu, Annapurna, Nepalen, Himalaiako mendirik arriskutsuena, Nanga Parbat, Pakistanen, azken segundoan sartu zaigun hori, Kanchenjunga, Indian, eta ja falta zigun beste biak, Jomolari izenekoa Butanen, eta Bumpa Bum, Myanmarren. Oso ondo, 8.000 horik ez, baina lau erantzun da, 40 puntu! Bingen Maialen pareak osatzeko momentua iritsi da. Bueno, oxigeno barik geratu zaizkigu neskak. Orain zuek errekuperatzeko pinta bat, garagardo esate baterako. Edo bi, oso ondo. Bagoitzaren bat, ez da bana, bai. Ibilizari esate baterako, bestakit, erresuma batuan esate baterako pintak edaten. Irlandan. Abitu zen do. Bidaia ingo dugu, herri anglosajoietara, nordu Maira. Hartu leku bingen, mesedez. Ia ariketa ez da nierreza, Maialen? Herri anglosajoietan ondo dakizuen moduan neurriak ezberdinak dira. Esan dugu, pinta bat, ez litro bat, egin beharko dugu luzerekin, edukierekin, jolas, guazen, denpora. Pinta.
473,7 mililitro. Oso ondo. Bai. 1000 1852 metro. Ez? oina 304,8 milimetro. Oso ondo. Gain. 1000 1909,11 metro. Bale. Oh. legoa Legoa? 4,828 metro. korapioa Korapioa. 1852 metro. Bai! Torri! Aditua da maialen. Bai, badirui pinta batekin hasi gure zibilidea, animatu egin ote garen, edo, Zuzen erantzun dago goizeko, irripat txiki batek ere ies egin digu. Oina, 304 milimetro neurri estandarra, norbere oinaren arabera ere aldatzen da, baina korapiloa 1852 metro, itxas 1000 ere deitutakoa, 1609,9 metro, pinta, edukiera oso ondo, 473 milimetro ingurukoa, edo mililitro ingurukoa barkatu, legoa eta hau da luzera unitate handiena, 4,8 metro, Lego submarino itxasagoen Jules Vernek. akrea, falta ditzaigun, 4,478 area oso ondo, bos hartu dira, 50 puntu! Mikel Martin, zauen etxera guez, etxe barrure, zuen etxe barruen, postre saliek zarie? Ni ez naiz oso gozozalea. Askorik ez? Aita gehiago akaso? Fruta zalea gehiago. Bai, osasuntxuak. Ondo. Postre hona da be bai, azken buruko hona da fruta be bai. Bai, haulan ez da bilin horrelan pudinek eta itxen etxien. Gehiago ni igual. Ni ez, ni. Ondo. Zukaldaritzan ez. Bueno, azken buruekin, postrekin egingo dugu jolaz. Ondo. Nordu maira? Ni. Hartu leku Martin mesedez. Egitekue, Mikel, postre jakin batzuk, azken buruko jakin batzuk, urteko ze sasoitan Vale. jaten diren. Guazen, den para. Turroia, gabonak. Osondo? Opilla, San Marko eguna. Osondo? Gain. Torrada, Torrada... Garizuma? Ez. Santo Ezurrak, Aste santua. Ez da ere kontuz. Torrada, Garizuma. Ez. Hiru akats. Santo Ezurrak, Doma santua eguna. Bai. Torrada, Inauteriak. Bikain. Vale. Ondo! Ondo. Larri ginen, baina azkenean lau akaso gazitu egin eta puntua pilatzeko aukera, turroia, noski gabonetan jaten da. Karapaixoa ere falta egun eta hau da Garizuman kokatu beharrekoa, besoetakoi oparitzeko itura dago, oinati eta inguruetan. Opila San Markos egunean, apirilaren 25ean ondo kokatu dugu, Santu Ezurrak domu santu egunean, Torrada inauterietan, Gustadak, bai. urte osoan jan daitezke, mundiala dirata, eta aire kausera, azte santuan, hori falta egun, baina laurekin, gozo, 40 puntu! Hartu beharko dut kompromiso publikoa. Bazara Torrada zale? Buf, Zure baratxuri sopan ordez. trukea, Bai. truke kulinarioa ere egiten Bai, dela gomen, zer. dagoen Vale. postrerik onena seguruenik, Torrada hon bat, nire iritzia. Bueno, isil-isilik orain, alazo bete eta, segi horretan Mai eta Ainoa, nork hartuko du lekua? Nik. Oso Ainoa, imintzio gile, eta marrazkilari, oso fina batez ere, ea gaurkoan ere maila mantentzen dugun, hortxe datoz eta lau kontzeptuak, denbora! Ea, marrazen hasiko gara. Tokia. Vale. Matxa, Maastia, Bai. Rioxa, Oso ondo, wow. Mapa barik iritsi gara, oso ondo. Beste marrazki bat. liburu bat, kubo bat, bozka, impresora, Bero, impresora ez, Oso ondo, eskanerra, Bai! kain! Guatxo. Mintzio bat. bai, animali bat, bai, eganiteu, egazti bat, txori bat, arrano bat, isatxakin, isatxadaka, ez, txori, txikia, kolibria, ez, txikigua, ez, intsektua da, bale, erle bat, Bai? erlea,
Erle erregina. Erle langilea. Erle zaina. Erle zaina, oso ondo! Oso ondo. Eta bizkor azkena? Animali bat. Perra. Ondo! Ainhoa! Oso ondo! Ia, Ainhoa? Ondo! Segitzen ba azkeneko hori adierazako bidea? Lagun batzuk izan dira bidaia baten, eta indebe justo tatuaje bat hemen, Llama batena? llama batzukin. Bueno, ez dira llamak, Ez dira llamak, baino llama esango nuke. Alpakak edo takerako zerbait izango zen. Txistua ere botatzen du, demora gutxi genuelako. Txalotzeko bereziki marrazten izan dago talentua, ondo. Oso ondo, Ondo! Errazak, Ikaragarri eskanerra, Egia, eskanerra. Oso ondo, bai. Wow. Bueno, jamek deitu ere. Baita ere. Egiten dute. Entzun, zuek. Onena, erlea bai, nik. Erle erregina. Erregina bat Ainhoa, zeingo diogu. 60 puntu handa zuek! Zaude barkatzeko, lehiakideak, Bingen Maialen. Nork hartuko du lekua? Maialenek, oso ondo? Ba, beste egin beste. Lortzen dugun. Anai arrebatasun hori, sintonia hori nabaritzen den. Hortxe kontzeptuak, guazen denbora. Bai, gitaria. Ondo. Bai, Google Maps edo, bai, tontona. Ez? Bai, Snap. Bueno, bai. Bai, izan leike. Zer da? Zer da hori? Ba, segi, Bai, jarraitzekoa Google Maps. Bai, bueno, zer zaio. Bingen? Bai. Zer da? Ez dakit. Bai, gainontza, beste bat. Jota. Ea marrazen. Karro bat. Ez? Karroa, ibilgailua, autobusa... Zer da hori? Bai, skate bat. Bai. Monopatina. Oso ondo. Listo, Maialen? Monopatina. Aukeratu Bai, bai. nien? Skita? Bai. Hortxe. Txakur bat, animalia bat, bertsolaria, Bertxolaria. gorotza, Nio. baloia, fuleko Ez. baloia, botak, Ez. bai, sukaldea, eta pintxa, Zorri Maialen. GPS bat. Tontona igual marka bat, ez da. GPS Bai, edo bai, lako zer, bai. Pena, badirudi Bingenek dena dagizkiela. Bai. Gero, borobiltzea bat azaigu. Errezeta bat ere prestatzen hasi da, arreba azken unean demora gutxi genuen. Tira. Bai, ez dagoen txarto barkakusua txakurren bat edo. Ondo, bueno, zeo zer. Bat, 20 puntu. Gantzea aitasemeak, Mikel autobus gidaria, eta Martin, adin nagusitasuna estrainatu berritan. Nor da inintzioka etxean trebea? Ni. Mikel, oso ondo. Esan dugu, gidaritza lana egin beharko zuela askotan. Bazurea autobusa orain. Ea Martinek bidea jarri izen duen. Lau kontzertuak bertan agertuko dirata. Mikel prest. Goten, denbora. Ea ba, inintzioka? Inintzioka hori da? Helikopteroa. Taberna, zerbitzatu, Zer da hori? txupito. Bai? Zer da? Tequila. Bai. Bai, bikain. Bai, login. Bai, Ametsa iztoa. Oso ondo, ametsa iztoa, bikain. Ea margotzen zer moduz moldatzen garen. Bai. Kuadernoa. Bai? Bizkotxoa. Ez. Polboroiak, goxokiak, pasta, Bero, Martin? aceitunak, Ez. pasta. Ez. Zira polboroiak, segi. Ez dakit. Bomboiak. Bai! Vale. Venga, korri. Pertsona, soinekoa... dinosaurioa. Zorri Mikel, oso ondo. Denkora beri gatu gara.
tortikuliza, eskara iritsi. Tortikuliza. Denbora gehiago ere beharko genukela hori marrazteko. Baina polita, Aita semeak txupito bat edaten nola. Baina katz bat egon da. Ez da holan. Da, egia. Hori da limoia, baina nire asmatu dut. Ez da matxakatu delako. Irurogai oso ondo. Andele, Mexikon egon gara, oso ondo. Helikopteroare hartu du bertara joateko. Ondo. Itz askotua. Bueno, markagailuak hortxe, Erto, puntuz beteta eta gehiago nahi ditugu. Maia inoan ordu maira. Hartu leko mai mesedez. Eta, bueno, erakutsi. Trebeak zarete probonetan eta erakutsi. Beste behin, guazen denpora. Paso. Argazkia? Argazkileria. Ezurrena? Eskanerra. Antzekoa? X6-piak. Imprimatuta? Radiografia. Bai. Oso ondo. Pasa. Jaurlaritza? Euskal Herria. Sistema? Gobernua. Oso ondo. Bikain. Zaldibar? Bertederoa. Antzekoa? Pista. Basuretara? Zakarrontzia. Antzekoa? Ai, ze ondo, neskak. Zabortegia. Gazteleraz esan dugulako, baina euskarazko hitza eta hortxe zetorrena zehazki hori behar genuen. Gobernua! Zen erraza, Baina oso polita. Oso ondo, 40 puntu! Erto! Bingen maialen itzaztutua eta nortu maira. Guazen, mingen eta ia asmatze ditugun beste taldiek, baina purtsuet gaizago eta ia parekatzen ditugun markagailu horiek. Guazen, denpora. Zientzia, Arkeologia. animaliak, Biologia. animaliak, Zoologia. Bale. Kirola, Futbola. korrikan, Atletismoa. Bikain. argia, Erron dago. Bai. txarra, Ona. oso, Minbizia. adjetiboa, Okerra. txarragoa, Osoina. txarrera egin, Okertu. bai. Ai. Denda, Ondo, denda botika eta iristen ginen, segundu batera geratu gara. Lastima, gaiztokerian bueltaka geratu garelako, txarra eta okerragoa eta bat eta beste. Baina gaizki ez, ondo aritu zarete, 40 puntu zuek ere! Mikel Martín, badez horren beste. Ia ez arteko sintonia zelan duen, nordu maira. Ninoa. Martín, hartu leko mesedez. Txandakatzen. Txandaka, hori da, estrategia. Ondo. Gaur zu bihar ni, ondo. Martinek pistak emon. Eta Mikelek asmatu. Guazen denpora. Paso. Martxoa. Udaberria. Eguna. Zazpia. Zer. San Jose. Paso. Jantzi. Kamiseta. Orokorra. Trajea. Orokorra. Sí, ropa. Bai, bikain. Zango. Oina. Dana. Hanka. Ondo. Hiltzean. Kamposantua. Zer. Arima. Epa! Zerri, arima asmatu du denporaz kanpo. Bai, denboraz kanpo. Baina, hiltzean zer, arima. Arima zerura, ja. Mikel eta Martinek arimari garrantzi handia. Oso espiritualak. Eta semea gorduan. Arima ere alde izan duzue, bi asmatu dazuek ere 40 puntu. Arima zakarko baina asmatu da, Bai, denporaz erraza. kanpo. Ia markagailuan nola dauden momentu, 140 puntu, neskak, maiek eta inoak. Binken maialen 110, 140, Mikelek eta Martinek. Triboren berbatoz, adi. Erreboterako prest, bebai, ikusi. Nondik hasten diren berbak, adi egon. Betikoa. Eutxi zegoen hori. Maia, ez prest? Bator, lehenengo tabula, denpora.
Tristura, malenkolia arratian. Agoinua. Tristura, malenkolia arratian. Zurdapala. Bingen? Tristura, malenkolia arratian. Pute purina. Asko nekatu erronkarin. Torratu. Tristura, malenkolia arratian. Pute purina. Asko nekatu erronkarin. Porrokatu. Mordoa pila garazin. Agoinua. Mikel? Tristura, malenkolia arratian. Putipurina. Asko nekatu erronkarin. Porrokatu. Mordoa pila garazin. Zurdapala. Ez, ostia zen. Ordoa pila garazin, ostia. Hori falta egun eta puntu oskirik banatzerik ez. Punturik ez, taula honetan. Ostima. Pena, puntuak banatzeko gogoz gauzelako. Bigarren taula dator horretarako. Bingan azteko prest? Bai. Guazen, denpora. Aurrera, plentzian. Apo armatua. Aurrera, plentzian. Itxina. Dortoka. Apo armatua. Atz, txikia azpeitian. Atxakarrena. Mukia. Masala. Mikel? Aurrera, plentzian. Apo armatua. Aurrera, plentzian. Itxina. Dortoka. Apo armatua. Atz, txikia azpeitian. Atxakarrena. Mukia. Dindirria. Atximurra, arakilen. Itximiska. Lasaia. Wow! Aupa! Hori, autobus gidaria beste... Norabide bat, Beste nonbait harrapatu duguta. Martinek errebotari ondo eutxi eta gainera 550 puntu! Zain! Mikel Martínez eta zeubelkasi, hirugarren tabla be bai. Mikel, guazen, denpora. Mugitu. Zirkin egin. Zoro samarregon bergaran. Zartara eduki. Ondo. Aldea. Aldra. Orkatilen gainean eseri. Kukubilko jarri. Zelatan, ataizean bastanen. Barrandan. Odolkia, etxarri aranatzen. Tripotxa. Trebetasunik ez duena Gipuzkoan. Artekaitza. Aupa. Eta lehen hasi bai gara, adar joka, autobus gidaria nono dezegoen eta zen dut. Hemen nago, eta nirea dira puntu guztiak, Mikel, 1 puntu! Markagailuak! Maiek eta Inoak 140 puntu bildu dituzte Bingenek eta Maialenek 110. Mikel, Martin, 290. Eta honen bestez, Portugaleteko Anai Arreben ibilbidea bukatu da. Listo. Bingen eta Maialen. Lastima, bigarren saioa, dirurik ere ez dugu lortu. Bueno. Oso atsegin aritu zarete hori bai, eh? Bai. Zuek ere gustora sentipen hori daugagu, irudipen hori daugagu. Alkarrik guzti ozta beste ona. Aber, hau oso txarto geratuko da batzutan... Parkatu. Kontuz. Batzutan, pena handia ematen du, edozein gaur juen eta pena handia hartuko genuke. Batzutan, ez hartu duen horren beste. Hori egia. Nik behintzet. No, batzuekin lortzen delako bestelako sintonia bat. Besteak beste oso atseginak zerrilako, asko. bai hemen, emetik kanpo bai, eta ederra izan da. Eskerrik asko. Zeuek barriro ikusti, bigarren aldiz, miluzen gure nebarrebak, eta Bingen Maialen, ze atsegina izan da zuen bisita. Eskerrik asko! Segi jato, Rigote, mila esker. Ilaski, miluzen askotan aipatu izan ditugu itztripuak. Bai. Parrandan kokatu izan ditugu askotan ere, bakizu, ordu txikitan, eta zerbait esan nahi, beste zerbait kontrakoa adierazi, itztripuak sortzen dira, horrela, bitxiak, barregarriak izaten dira, gogoangarriak ere bai, kuadrilan beti gogoan izaten dira alako itztripuak ere, eta, bueno, eskatu dugu partekatzeko alakoak, gure top 10, itztripuen top 10 ere osatzen ari gara. ze ondo. Eta horietako bat aipatu nahi dugu, Legazpin gertatu zelako, Legazpiko artzain eguna ospatzen ari zen Itziar, eta bere kuadrilla, Bai. eguerditik hasi, talo batzuk jan, poteo pixka bat, bazkaldu, segi poteoan, arratsaldean antxeari gira, jaigiroan, Ze eta ondo, gustora egun pozik. pasa eder bat. Itziarren eta lagun taldeko batek, galdetzen du alako batean, ze ordu da? Eta beste batek erantzun, 8:00
eta lagunak. Baina goizekoak edo iluntzekoak. Oa marka, Niri pasatu zait. Hainbesterainokoa bai? Urriko azken astelenan, zer dut da zait erdiz goizien edo atxaldien, eskerrak? Galtzen garela eta bai, baina hainbesteko desorientazioa izatea ere. Ilun badau. Sopolita, Ilun badau. Bai. Bigarren fasea, hau bai du laskar. Zerotik hasiko gara. Neskak, ondo? Bai. Leku hartute gogoz? Bai. Lanerako? Bueno, Mikel Martín, lortu dugu. Zertapena? Pozik, ez da? Pausuz pausu guez, hau pasuek. Bikain, badatozen la definizioak, puntua pilatzen astera guazeta. Mai eta Ainoa biok prest. Denbora. Lana bete beharra eginkizuna. Oi, Mai? Barrena, Lana bete beharra, hau da? ardura, Hortxe datozen pistekin. barrena, Zeregina, batez ere bizitzeko egiten den eraikuntza. Etxea, etxe bizitza... Hor sartzeko modukoa. Eraikuntza. Eraikina. Eraikina, bikain. Etxe eta eraikinen multzo egituratu aski handia. Iria. Iria. Gure herri eta hirietako kaleak argizatzen dituen elementua. Farola, iluminazioa... Hor sartzeko moduan, beste modu batera. Elementua... Kaleak argizatzeko argiontzia. Aparkatzeko ondoko kotxea edo argiontzia izan ohi dira. Erreferentzia. Bikain, ludiak eta lurbirak honi egiten dio erreferentzia. Bairu, bazanek ba ederra, horrelari behitzeko argiontzia. Ederto, neskak iru, 30 puntu. Askotan, milizeko lehiakideak ere izan ohi dira nahiko argiontzi. Oso argiak, platoa bera ere argizatzen dute. Bueno, eta girotu gaur... Askotan, esango nuke. Leioako publiko zoragarria, platoa girotzen. Ondo. Barandiaran ikastolatik etorriak. Ondo, gazte prestuak. Bikain, Mikel eta Martin. Kusi duzu, mekanika zein den, ez da? Lemizikoa Mikel entzat, bestea Martin entzat. Eta erabili hor datozen izkiak pizta modura, bai? Guazen bat, denbora. Aita semeak tabernan zeuden bitartean, hemen zeuden ama eta alaba. Aita semeak, hori da, jokoan. Horrelakoa da munduaren aurrean zabaldu nahi den Aitorren hizkuntza. Zabala. Ez, Aitorren hizkuntz? Aitorren hizkuntz... Zarra. Zarra, oso ondo. Untzak mendian gora maiz galtzen duena. Mendian gora. Galtzen dut maiz. Ze galtzen da? Bota, Mikel, probatu? Burua. Xirristi, mirristi, gerrena plat, olio zopa. Kiliki edo kikili salda, urrup, edan edo klik. Ikimilikili. Bikain, Gipuzkoan bagera, Araban bagare, Bizkaian bagara, eta Siberun... Bagire, bikain. 1900 lehenengo urtean Orion agertu zen animalia. Balea. Bikain, Benito Lertxundiren Bizkaia maiteak soinean orlegia du eta bihotzean... Sua. Eta horrelakoa zen Eba Miren txuren bikinia. Zei, 60 puntu, bale! Esan alda? Zetak taldearekin kolaborazio egingo duzula? Segulako bertsioa eta parodiak eta... Oraindik ere, zetak estiloan dena misterioa hemen. Bale. Farro, nuen, aita semeak taberna baino miluzen daudela, kasu honetan, eta? Bai. Zerto. Bikain. Eroglifikoak, Mai Ainoa. Zaguntzat, lehenengo irurak, gure neskak ja posizio hartuta, lasterketaziko dalako. Bai, ez da? Neskak, badator lehenengoa, denpora. Telebistan bota dute. Tasio. Tasio, oso no? Taxi bat. Eta isa ezagaitik ordezkatzen du, taxi eta esaten beko be. Asko gustatzen dizkit erogliok adierazteko ze argazki aukera dituen, horrela denak ere bitxi xamarrak. Tasio, bikain. Tasio, patxi bizkert. Ikusi nuenik telebistan, benetan. Bai, Umetan. Zango nuke maite minduta dana. Ze ona. Berana, zango nuke. Txondorra eta giro hori guztia. Gustatu niri olako giroa. Bigarren eroglifikoa, denpora. Etzaizkit bat ere gustatzen zure. Trikimailuak. Oso ondo! Oso ondo! Trikititxa batzuk eta mailuak, trikimailuak. Ondo? Pandero joleak, segituan ikusi du. Maili pandero jolea. Izana, bai. Izana?
Osea, gutxi, Baina behin aritu dena betiko da. Baina ondo erakutsi ziaten. Bandero jole, hori da. Oso ondo. Bona, trekiak eta mailuak. Trikimailuak? Trikimailu danak dakizkite hauek, Eroglifikoetan. Hirugarrena dator, denpara. Nola du izena dendak? Peter Pan, Pandora. Oso ondo. Peter Pan, Peterrez, Pan behar genuen, eta Doraemon, Dora behar genuen. Pandora, ederto. Eta Pandorako kaxatik, 3 zuzen erantzun da, 80 puntu zuentzat. Mikel Martin, jolaserako une eroglifikoetan? Etxetik eta biltze sarie? Bai, baina ez dugu asko asmatzen. Bueno, akasa izango da. Borrukan bukatze dugu. Bai, ikusiko bagenu alakorik. Bai, hemen Hori igual. talizateke. Bai, ez gertatzen da. Ez mugitu inor. Lehenengo eroglifikoa dator, denpara. Txin-txin egingo duzu gure? Dori... Ez. Ui, Dori, Nemo... Bai? Non? Ispillo... Bale, zelan irakurri. Txin-txin egingo duzure, Joder. Behien? Nemo... Nola esango luke hori horrek? Nemo... Bai? Omen... Bai? Omen... Amaitu? Txin-txin... Omen ez? Omen ez, jolin. Nemo, izpiluan alderantziz Claro, irakurrita, alderantziz. omen, eta Kike Amonarrezek euskaraz egiten du, eta no, Horregaitik. ez. Omen ez. Gehiago esaten du bai, Kikek. Beti bai. Bai, ez da. Kikek ez da jes. Eskuza. Bueno, bai. Hasi berrien kontuak, dena den. Bai, bai. Ispiluaren aurrengoan agertzen denerako Eroketa, badakigu eroketa. mekanika. Bai. Segundu bet falta alare, Venga, bigarren eroglifikoa, denpara. Amaiera arte ez dut galduko. Pedea. Bai. Vale. Oso ondo. Burdina, ferrum, fe. Bueno, laburdura... Taula periodikoan, agertzen da. Fe, bideari bikendu, eta fedea. Olita, Mikelek eta Martinek, harima, fedea. Badago espiritua tasun bat hemen, Koutxak izateko? Ikusten diozu... Aproposak, etorkizuna dute. Motibaketa. Artxarnaz, hirugarrena dator, denpara. Nahikoa txarra izan da azkeneko... Apaingarri... zer da? Gabona. Durango Ez, zer da? Bai? Goikue? Zer da? Errez, zer da? Bai. Ez, zer da? Azoka? Bai, Azoka, Gabon... goikotik hasiko gara, erreza. Apaingarria, Gabon eta apaingarria. Bola bat, Ja, errez izan da. bola. Eta Durangoko azoka gertzen zaigunien da, Durangoko azokaren laburdura eta euren leloa, bolada. Hola. Vale? Martinek, bueno, baina hori da doktorea izatea, asmatu gabere, hori zen, bueno, izuela. Ondo dena den, bat asmatuta, 30 puntu! Bueno, bat. Ea, ze bolada datorkigun orain, esaldi bihurriekin, Magita Ainoa. Biak ere biziak, zalapartatxuak, baina onak, aldi berean. Atera pandero eta trikiti guztiak, batoz eta lehenbizikoa, antolatzera, denbora. Multzoa, Sistema. multzoa, Ez, sistema. horien, Ez. odien. Osatzen. Ez, sistema. Lerroen. Bat, sistema bat. Osatzen, duten, lerroen. Lerroen. Eta biden Ez, multzoa da. lerroen. Lerren, odien eta Ez, bidez. lerroen. Biden, Eta odien multzoa Eta da. odien multzoa hori Hori bai. bai, oso ondo. Bikain, 3 segundo faltan. ederto? Hartu da. Mira. Ederto. Tensio puntu batekin, zora garri. Ea bokalekin. Zer gertatzen den. Denbora. horrek, Ez da o. arek, Arek. Ar eta bi bokal. Ar. Arau. Ez da ara. Horiek. Ar. Ez. Ar. ari, Ari. ariak, Ariak. da, Ez, aurretik bokal bat. Edo. Edo. edo, ka, Ez da ka. ke, Ez da ke. Ki. kideka, Kidek. kidekoak, Kidekoak, garatzen. ariak, Ai. kidekoak. Ai. Berezik bihurriak izaten dira bokal faltan dauden esaldi horiek. Tira, 3. antolatzeko data. Animo neskak. Trikimailua? Ui, trikimailua? Ez. Erakartzeko. Ez. Limurtzeko? Ez. Norbait. Norbait. Erakartzeko edo Norbait. limurtzeko edo erakartzeko. Edo erakartzeko. Erabiltzen den trikimailua da. Erabiltzen den trikimailua da. Wow. Hala limurtu duten esaldia, Euren oinetara erran dituen arte. Zuk zer erabiltzazu? Zetreki mailu? Bueno, Sa- zer sa- esan barik hemen da buelako, baina... Esaten dut, miluzeko aurkezlea naiz. Wow, benetan. Wow. Hori esatezu? Naiz oso Ez esan nahi. hori, Zu? Badugazu trikimailurik?
Zentzia bera? Ez dakigu. Ba, uste nuen, usaina. Bakoitzak bere trikimailua. Ea bokalekin ze trikimailua erabiltzen dugun. Denbora. Eza, Arrano. Arra, eta beste bokal bat? Arrae. Arrainek, egaztiek, arrainak, egaztiak, Egaztiak. piztiak eta, Piztiak, eta? Ke? Eza ke? ka, Eza ka? kideak, Kidek. kideko, mierda. Epa, hori etzen horren, Kidekoak, Harrapatzeko? harrapatzeko, oso kristana dalako, 2,60. Bale, neskak, kidekoaken, behin da berriz, estropazu. Arrastuek, sistema bat osatzen duten lerroen biden eta odien multzoa da. Norbait limurtzeko edo erakartzeko erabiltzen den trikimailua da. Azken arrastua oso nazen. Zer da, komodina jokoan? Sarea. Venga, oazen, ikus dezagun? Oso ondo! Arrainek, egaztiak, biztiak eta kidekoak harrapatzeko tresna zabala da. Oso ondo. Orain, base duzitzeko limurtzeko teknikei buruz galdetu behar dizuet. Zuek? Miluzen erakutsi... Miluzko lehiakide. Hori, Miluzeko lehiakideak. Gauza bera. Miluzen erakutsi zeonatien. Zondo, Vale. saretan erori da komodina, Mikel Martín. Zuek ere beste hainbeste lortuko bazen dute? Baizki ez, etxean, esaldi biurriekin? Ondo moldatu gara? Bokalak nahiko makal, bai. Zarantzari gabe, Mikel, hemen gidari hon bat behar dugu, Bai, ni komodina hemen dakat. Bueno, ba, Martín, hartu autobusa, eta gozen aurrera. Volantea. Demora. Esan nahian, Ez, Eragina. ez, hitz. ez, Esangurarik. esangurarik. Izanaren. Esangurarik, Ez. ez, Izan. esangurarik, Bai, izan? Izan ezarren. ezarren, hori da, Eragina du. ez, Esan nahian. ez, Hitz. hitz, Hitz eragin. Hitz. Esan nahia. hitz, Eragina. ez, Hitz baten. baten. Esan nahian eragina du. Eragin! Bai, zatu da! Mila, John Gong. Bai, ez da hor txegotzeko. Sandu, Gong. Ondo. Sartu da, lehenbiziko osatuta. Ikututazu John Gongi... Besoa, Buah, ez dut txabal. plazerrik izan, Nik bai. Na hori da, Bo. Ja, baina hauka garatu da eskuina bagarrik. Bestea. Zer da? Ondo. Bokalak, eta semeak, ozen, denbora. Laga. Ez da laga, lege. Zondo? Edo. Edo. Arau. Araudi. Baten. Baten. Zati. Zati. Zenbaki. Ki. Dunari. Dunari. Esaten zaio. Esaten zaio? Horrela. Horrela! Hau! Ba, ez dakit nor den gidari eta nor kopiloto, baina... Ondo. Elkarren laguntza. Elkarlana. Bai, ez da? Elmugara heltzen ari gara, hori da balekoa. Dupla. Ea, hirugarren antolatzen dugun, animo dupla, Debora. Hainbat. Hainbat, Hizkuntzatan. hizkuntzatan, Atzizkia. ez, Izenari. izenari, Laguntzen. dion, Hitza. hitza. Edo atzizkia da. Edo atizia da. Wow. Oso ondo. Hace erakustaldia, bestaldean, antzaitut mai eta inoa bizkatorrela. Eta semeok. Noiz duz tabernara? Bai, ez da, hori da jode dezela. Gero puntuak denentzak jarriko dira jokoan. Ea laugarrena osatu eta ariketa borobiltzen dugun. Guatzen, bokalak demora. Idazkerari. Ez? Begiratu ondo? Bai. Ez da el? Aldizkari. Edo. Egunkari. Baten. Batean. An, hori da? Argitaratzen. Den. Zenbakia. Ez. zen- Aurretik bokala? Az. Ez da az? Oso arrastona da, Aldizkari egunkari baten. Gero esango dizuet zer dan. 3, Esangurarik izan ezarren hitz baten esan nahian eragina du, lege edo araudi baten zati zenbakidunari esaten zaio horrela, hainbat hizkuntzatan izenari laguntzen dion hitza edo atzizkia da. Zer da? Azken arrastoa be... Artikulua. Artikulua ikus dezagun, komodina jokoan. Oso ondo! Behind! Aldizkari edo egunkari baten argitaratzen den izkribua da. Oso ondo. Komoinak lortu dituzte, oso ondo. Eta simetria, nagusi, sokatirara joan atarian, Magik eta Inoak 180 puntutako moina, Miguelek eta Martinek, beste. Zer da, hau? Sokatirara goaz.
berdinketa alde guztietatik, Mikel Martin zauek barrienak, veteranoi utziko diegu ore hori, esaztearena, eta zauek hasiko zarete puntua galtzen. Harin erantzun, askorik ez galtzeko, bale? Eta komodin erabiliz dago nahi zuien. Zeuek ez zarie. Lehenengo erantzun hartuko dugu kontuen, bale? Txanda pasagiteko aukera. Azteko? Prest? Bai. Guazen denpora. Zein da Miren Narbaiza musikariaren izen artistikoa? Paso. Mice, zenbat peoi beltz daude xakeko taula batean? 8. Osondo. Maia Ainoa, hasiko gara? Guazen denpora. Zein da munduko irla habitaturik handiena? Australia. Groenlandia. Zein behi arraza omen da bertako behi basatia? Paso. Betizua, Eusko Jaurlaritzako zein arlotako sailburua izan zen Angeles Iztueta. Kultura. Hezkuntza, zein da Enrique Villarreal abeslari nafarraren izangoiti artistikoa? Paso. Drogaz, el drogaz. Zein da Britainia handiko abizen ohikoena? Smith. Smith, oso ondo. Eta abizenari eskerrak 80 puntu kies egin digute, Smith, osoiko abizena, el drogaz ere, zaguna izango zenuten, berandu iritsi da ordea. Mikel Martin aurre hartuta zabiltzate, eutxi beraz puntuei, animo. Guazen denpora, Euskal Herriko zein hiriburutan dago Lauga aretoa. Gasteiz. Baionan, nola du izena Donostiako Jolas Parkeak? Igeldo. Oso ondo. Neskak, denpora, asteko zein egunek esaten digu, azkena dela? Asteazkena. Oso ondo. Mikel Martin, guazen. Denpora, martxa baten, zenbagarren notak kantatu zizkigun Mikel Laboak? 8. Lehenengoak, zein animalia da etxea gainean daramana? Barraskilloa. Oso ondo. Zoragarri! Tira, marka joak berriz ere berdintzeko joera hartu dute. Ardura, Mai eta Ainoarena da orain, gogoan izan. Aurreko akats erreskada hori egin baino, komodaina erabiltzea hobea dela. Neskak denpora, nola do izena Euskara Hutsean aritzen den Nafarroako herri telebistak? Komoina. Bale, Xaloa telebista da. Ondo, erabilita, agortuta aukera hori, ondo erabilita, 54 segundo aurretik, geratu dugu denbora. Mikel Martin. Guazen bikote denpora, zein arrain da Portugalgo gastronomiaren izarra? Bakailaoa. Oso ondo. Neskak, guazen, denpora, zer da kiwi bat fruta izateaz gain? Animalia. Txoria. Hegaztia, oso ondo. Mutilek, hasteko prest? Bai. Jarraitzeko prest, hobeto ondo, guazen, denpora. Nola du izena Susak argitaratzen duen bilduma feministak? Paso. Lisipe, amaitu ezara zaharra, begiak noraino, naia, Araño. oso ondo. Eta araño joan da soka. Gogoan izan, Eta semeak komodeina, dago, 36 segundo faltan. Segulako tensioa, kontuak parekatuta daude. Mai Ainoa, zuzen eta bizkor. Neskak denpora, zein arrai jaten da San Anton egunean Getarian, txakolinarekin lagunduta? Jugua. Oso ondo. Mutilek, denpora, nola esaten zaio zikiratutako oilarrari? Kapoia. Oso ondo. Neskak, denpora, zein da justizia administrazioko epaile fiskaleta idazkariek EAen derrigorrez jakin behar duten hizkuntza? Euskara. Ba, gaztelera da. Ezara zaharraren arabera, zer dugu guztiok ipurdian? Uloa. Oso ondo. Markagailuetan egin azurro txiki bat orain. 50 puntu inguruko aldea, Mikel eta Martinen alde. Eta horrez gain komodeina. 16 segundo faltan, komodeina erabili beharra dago. Mutilek, denpora, nor da Jakin aldizkariko zuzendaria? Komoina. Lore Agirre. Ondo erabilia. Orain bai, kontuak ez du, 14 segundo faltan, ez dagoelako ezer erabakita, Boazun ba. Neskak, denpora, zer bihurtu zen Mari Errauskinen zalgurdia gauerdian? Alanza. Oso ondo. Mutilek, denpora, zeren Nobel saria jaso zuen René Cassin baionarrak? Literatura. Bakea, ze pertsonaiarekin egin zen ezagun Arnold Schwarzenegger, aktorea? Rambo. Terminator, Frantziako zein hiritan margotu zituen? Eta guantxe Mikelek oinak sentitzen ez dituen momentuan, denbora agertu da eta horri eskerrak. Sokatira bukatuta Maik eta Ainoak 162 puntu, Mikelek eta Martinek 198.
Hortxe hasi gara behitu berdinketa bategaz, eta hortxe ia berdinketarekin amaitu dugu. Zeren seinale da hori? Sekurako lehiakeiak ditugula. Neskak, urrengo aukera, urrengo biluzen. Hau pasu behar. Azte sokatira ikusi dugun. Bi aldeak ere indartsuak, baina alde batean autobusa tirakazten denean. Mikel eta Martin, gaur iritsi, eta finalera zuzenean. Pozik, ez da? Bai. Eta harritutak. Harrituta ere bai. Denetik, sorpresa asko ematen dituen saioa baita Miluze, eta sariak ere ematen ditu. 188 punturekin heldu zarete finalera, 188 euro beraz. Baditugu, baina Erne, gaur, zakuan, jokoa maitira, 6.186 euro. Aupa! Hori bai sorpresa, 6.000 eurorekin manatu beharko da, eta hasi beharko planak eta egiten. Martin, zer egingo zenuke 6.000 eurorekin? Bueno, aitarekin jungo gineateke bidaitxo batean. Ondo. Autobusean? Amarekin ere, ez, autobusa ez. Autobusa astuta. Bai, hori nahi du, bai. Garraio publika ezain... Garbia, baina. Bidaia bat egin, musiki entzuten, kaskuegi harrita. Bueno, bizikletaz. Bai, nahiko genuke bizikleta sartu egazkinean da, Europa, Ze plan ona. Orduzako obskurotu behar dugu, bai. Ibiltzen zara, esaten baterako, bueno, Martin Mikel zeude bai, Spotifyen eta musika entzuten. Bai, nik bat Spotify. Entzunaldiak zenbatzen dira, oso garrantzitsua da. Euskal taldeak entzuten ibiltzen zari, Bai, joe, aita. Autobusean gaina jartzu. Oso ondo. Antxoni entzute dio, tanaiakin, goizero. Txalo gero bat, horre, Ondo? Ba, ea sortia dauen, sortasko beharko dugu bebai, zakoaren bilagoaz. Gaurko eremuak, Mikel eta Martin, 1.000.000 eta 3 milioi artean, 3 eta 5 milioi artean, 5 milioitik gora. Bueno, asmatuko zenuten, ez da? Spotify streaming plataforman euskal kanturik gustukoenak zeintzuk diren, jakin nahi izan dugu, entzunaldien kopuruari erreparatuz. 7 kantu etorriko dira, eta Spotifyen dauzkaten entzunaldi kopuruarekin lotu beharko dituzue. Lau teilatu? Pilatu. Ja, osea, guizatzen da, hasieratikan, ez? Zenbat, ez momentuen zenbat dut, baina, ateratzen bai, zenbat jen entzun duen. Guztira. Bai, 5 milioi nik ere. Bai, maiz. 5 minutik gora. Lau teilatu, 5 milioitik gora? Jotake? Gutxio. Bai, jotake zeinena. Zete zautzen. Jotake? Bai, ni Tegazi arte, venga. Eman ez. Bai, gutxillo esan bai, bai, zutagarren zautzen. Zutagarrena, bai. Bai, iruguta. Maiz, bai. Edo gutxi, igual, Jotake? Bai, baina. Denbora asko da. Ja, eske denbora jende asko. Ja, bale, eman erdian. Hala, artean. Txoria, txori? Txori. Bai, asko, bai. Bai, joe. Bueno, bai, anoetan da guzti. Bai, anoetan hori da, baina Spotifyen igual... entzunaldiak. Gazten igual... Ba, famatu da, txori. No, bai, famatua bai, baina Spotify entzutena, ez zuten dena. Zanete, abesti entzuten den jendia igual, Spotify ez duen. Streaming plataformako entzunaldiak. Claro, bai, Martin. Ba, baina Mikel Laboa nik ikuste altu dagoela, Nik uste. Joder, bueno, nazula. Ez que jotakeren... Etxean bezala ez gehiazik. Vale, arlatuko dugu ez dela segun... Ni esango nuke batetik 3. Ez. Milioia, Martin. Asko da. Aukeratu bat. Ja, igual, pentsatzen, 5 milioi ere pasekin gala. Aldapan gora? Hau, 5 milioitik gora. 5 milioi? Bueno, es que ni hainbeste... Bai, aldapan gora pila bat, YouTubeen ezakit... 25 igual milioi ditu, Bai? YouTubeen, ez Spotify. Bai, hombre, bai, baina Spotifyen 5 milioitik gora, bai. Bueno. Hau argi daukat, Bai, amai ez dut. Aldapan gora? Ez dut hainbeste kontu. Bai, ni bai. Negua joan data? Bai, ez que nahi famatu badia. Tartean, igual. Zera maiz nik uste asko entzuten dela, ez? Gehiago Spotifyn, irratia metzela, baina, ezakit, bueno, nahi zuri zeirutzen zaizu. Ez que txoria nik uste oso gutxi jarri gola, Bai? Negua joan data jarri nazu txoria baino gehiago? Ni bai.
Gaztia, jende gaztia gehiago erabiltzen duelako Spotify. Txoria delduagoa, ni zu jarri zen idalako Spotify entzute, bestela ez nuk entzuten. Ba, tartean jarri, tartean. Euritan dantzan? Igual 5 minutik gora. Hau bai, hau asko jartzen. Vale. Bueno. Bai. Ja, eske... Ni denak irutzen zait. Ja, nik ere denak... Azken kantua? Igual gehiagi jartzen. Aitormena? Tartean, hainbeste ez. Aitormena. Ba, ez dugula... Bai. Aitormena, bai. Hemen, Bai. Eta igual jotake bera. Kantu oso ezagunak, eztabaida. Ja, dana famatu dienaz. Aita semen artien. Bai, izan barko lituzkete danek, 5 minutik gora. Galdetzen gaudelako ez da kantua zarra bada edo ez da kantu entzuten den edo ez. Claro, plataforman entzuten diren entzunaldiak, hori da jokue. Zenbat eztabaida txorirekin? Ja, ba, eske, oso ezaguna eta oso entzuna, baina, ez dakit. Ni Spotify dakat, berak jarri zialako mobilen, da, horretik, zenet nire adinako jendia bai erabiltzen duela, baina txori entzuten duen jendia dela igual pixkat helduago izango da, eta ez du Spotify entzuten, horretik jarri du pixkat gutxi jo, baina. Bat eta 3 milioi artean? Bai, Zondo? Bat. Bai. Egoak ebaki banizkio... Gaur aprobetxatuko dut denak abesteko, ados, errepasoa. Bai, eman. Eria izango zen. Ez zuen alde ingo ezaguna eta entzutetxua oso, baina Mikelek barkatu oso ondo aipatu moduan, streaming plataforman ez da arrakastatxuena ere, 2 milioi luze entzunaldi ditu. Asko iruditzen zait, Asko dira! Spotify entzuteko. Pentsatu da zenbat, kopurua 2 milioi. Gauien, kalien, euritan dantzan. Ojo! 5 milioitik gora? Euritan dantzan, gure maratoiarekin. Busti ginelako. Gatiburen kanturik ezagunena, plataformaren datuak kontutan hartuta, 5 milioi entzunalditik gora izan dituen kantua. Aldapan gora, 5 milioitik gora? Auzorik auzo, aldapan bera, pausori pauso, Arrakastatxuenetako bat. Wow, 8 milioi entzunalditik gora baititu kantuak. Lautelatu daukagu 5 milioitik gora. Lautelatu 5 milioitik gora entzunaldi. Ikus dezagun. Negua joan datak bai, zean baizek 5 milioitik gora, eta lautelatu jotake aitormena, zarragoak izan arren entzunaldi gutxiago. Osondo! Baina kantu berri baterako aitzakia ere topatu dugu. Aita semeak platoan daude. Pikai gainera Mikel eta Martin gaur iritsi, 198 euro eskuratu ditugu. Segi horrela, bikote, mundia! Etxeko guztiak eskerrik asko! Bueno, gauretan joan zari, zerbetan zuei, eskerrik asko egotiarrez. Agur, agur!